Argiaren podcastak. Menda bikoitza, Garbiñelarrearen podcasta. Sendabelarrei buruzko bitxikeriak, erabilera praktikoak eta belarren munduan aritua eta aditua den jendeari elkarrizketak. Bi astelenean behin argia.eu zen. Don't know much about history. Don't know much biology. Don't know much Hau, oroimen histerikoa da. Historia diren istorioek txoratzen gaituztenon podcasta. But I do know that I love you. And I know that if you love me too, what a wonderful world this would be. Don't know much about geography. Gezurraz, jakintasuna, itxontzikeria, desinformazioa, populismoa, propaganda, negazionismoa, fake newsak, egi osteak biziomen gaitu, eta sare sozial toxikoek, gainera, egiaren balioa desitxuratu dutela dirudi, eta gertakarien gainetik, norberaren emozioak eta sinesmen pertsonalak lehenesten omen diren garai batean bizi omen gara. Fake newsei bidea erraztuta, baina hau ere ez da gia. Gezurra kanka luzea du, baina historia ere bai. Eta sustrai sakonak, bai. Ez ginen, atzo... Bai, izenak, izen berria jartzen dizkiegu, baina bai. Gizakirekin bateratuan zerbait, omen, ez? Bai, eta giza evoluzioan ere olakoak izan dira. Bai, eta orduan hori historian zehar gertatutako fake news batzuk ekarriko ditugu, eta lehengoak hain zuzen hori giza evoluzioa, gure espeziaren evoluzioa dauka izpide, eta Ingalaterran gertatu zen, zehazki Sussexeko Piltdown herrian, 1908an, aurribi bateko langile batek ezur arrastoak aurkitu omen asko erabiliko dugu podcast honetan. Ezur arrastoak aurkitu omen zituen, zehazki garezur zati bat, matrailezurra eta hortz solte bat. Eta arrastoak Charles Dawson izeneko arkeologo amaterrari omen zizkioten, eta Dawsonek handik 4 urtera, 1912an, Londresko geologia elkartean aurkeztu zituen, Smith Woodward British Museumeko paleontologo ezagunaren babesa gainera izan zuen, eta... Lasai hartu zuen gizonak, Bai, 4 urte. 4 urte, hortz bat, eta garezur zatitxo bat, bueno... Bai, aztertzeko edo... Bueno, bere gauza egiteko. Bai. Eoanthropus dawsoni izena ipini zioten. Hola, apal. Hori da, oso apal. Espezie berriari, eta egia da berera hasi zela ezurren jatorriari buruzko eztabaida, eta eztabaida hori gaina hainbat hamarkada luzatuko zen, eta prentsak arrastoak giza evoluzioaren katea osatzeko falta zen elementua zirela zabaldu zuten, hau da. Kate begi galdu ezaguna. Jakitasunaren kateak Sontxeto Jakitasunaren kateak Sontxeto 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 Ez jakitasunaren kateak Sontxeto. Bueno, eta kate begi galdua mentzena. Bai, egia da komunitate zientifikoak ez zuela ikerketa sakonegirik egin, eta teoria nahiko erraz onartu zuela. Azkenean, alakoxe arbaso baten bila zebiltzalako, garun handiko eta primate itxurako izaki baten bila zebiltzan. Ez dago gauza hoberik, aurretik zure baitan pentsatutakoak berresteko balio duen zerbait topatzea. Bai, hori da. Gaur jakina da giza evoluzioak ez duela, horrela funtzionatzen, eta gaur puzle pieza askoko puzle bat bezala hartzen da, eta oraindik
ez piezak bilatzen ari dira, Bai, baino, eta aurkitzen, baina hendikan badakite zirerek asko falta dela, ez, hori osatzeko, inoiz osatzen baldin bada. Baina garai hartan, hori ez, ideia zen, behar dugu katebegi bakarra. Hau kate bada, eta pildaunen aurkitutako honek, itxura dauka, bai. Hortz polita dauka. Bai. Baina, esan bezala, ez zuten ikerketa sakonegirik egin, baina gero eta zalantza gehiago sortzen hasi zen, ez? Arrastoen jatorriari eta adinari buruzko are bai, ez? Pentsatzen agian, pentsatu baino berriagoak, ez? Hasieran uste baino, edo dausunek esan baino berriagoak zirela. Eta azkenean, 1953an, hau da, 40 urte pasata, A.T. Marston odontologoak bere azterketaren emaitzak eman zituen, aditzera, eta ondorizatu zuen, matrailezurra orangutan batena zela, hortz soltea tximino batena, eta garezurra homo sapiens espezieko individu batena, hau da, gutako batena. Ez gutako batena, zurea edo nirea, baina bai. Tximino bat, gizaki bat eta orangotan bat. Txiste baten hasiera dirudi. Bai, eta txisteak luze irauntzuen, eta egia da, oraindik gainera misterio bat moduko bat egola, ze oraindik ez dakigu nork eta zergatik egin zuen iruzur hori, ez? Nork juntatu, badakigu naturalki ez zirela, ez? Arrobi batean. Euskalo. Kontua da, susmagarri nagusia dausoan bera dela, baina 1916an, hau da, aurkikuntza, komatxartean, egin eta handiko urte gutxira itzela, septizemiak jota, eta... Zango zuen beak. Zango zuen. Hobe, nila egin dutein barrekoa. Hobe demendik ja, espezioni nire abizena jarri diote. Hobe indikatzera datorren edo da izango. Bai. Hombre, igual etzun aukeratuko septizemia, baina... Bai. Eta gainera gira esan, pildauneko biztanlei, erruduna zein den, etzai asko importaz, azkenean lortu zuten azan, ez, gizaki fantastiko ark, ez, hori, bere herria, esaten den bezala, mapan jartzea. Pospozik. Eta monumentu bat egin zioten pildauneko gizakiari, bai. Garezur zatitxo bat, hortza eta bestean oinarri da? Berregin, ez? Nahi eran. Beren ustez, katebegi galduak ze itxura izango zuen. Seguro gizona zala? Zer, esan nahi, inglesez eta zea, esate dute pildauneko gizona. Beira. Bai. Aipatu duzu gizona, eta orain entzun dugun abesti kanta hau Michael Filena da, eta Pildown Man izena du. Berumenez? Bai, hori da. Bai, eta ez dakit nun irakurri nuen, ondo dagola, lotura daukala fenomenarekin, distortxo erabiltzen du pieza hontan, eta hori, aurkikuntza, komatxo artean aurkikuntza honek, ez, sortu zuena zen distortxo ondia, bai, giza evoluzioaren, ikerketan, eta hori, esan dugu pildauneko biztanlei berdintzaiela, egia izan da gezurra izan, baina komunitate zientifikoak ez du berdin pentsatzen, ze azkenean, ez, esan dugun evoluzioaren puzle hori osatzeko bidean, honek ekarrizuna da, 40 urtez, atzera pausoak egitea, edo ikerketa, ez, ondo bideratutako ikerketa geldiaraztea. Bueno, abitu, ikus dezagun alde positibotik, pildauneko herritarrak ez dakizman biziko diren hor gaur egun, hoiek beintza badakate giza evoluzioaren kate osoa osatuta. Hori da. Eta listo, posik. Honekin emetzen dugu lehenengo fake news izan ditekena. Oain beste primate baten gana. Bai, Hitlerren gana. Beitu ze ondo. Horrek ere bere gauzakin zituen,
gauza asko egin zitun, Gauza batzu, bai. eta proiektu asko izan zitun, eta... Proiektu ideia- asko esku artean, hori egia da. Hori da. Eta proiektutako batez itzengo dugu, eta izan zen, Hitlerren panpin puzgarriak. Bere ere nahiko kintzaia eta abentura zalea zen. Beste heroi asko bezala. Bai. Gustatzen zitzaizkion gauzak itia. Eta gero, errenazimenduko gizona, oso Hori da. oso gizona. Bai. Bueno, kontua da, 1940an, Adolf Hitlerrek gutun bat idatzi omen ziola Olen Janusen daniar doktoreari eta enkargu berezia egin ziola. Plastiko galvanizatuzko panpina baten prototipoa sortu behar zuen, gero Dresdeko fabrika batean serian ekoiztuko zutena. Jakina 40an ja Alemania bigarren mundu gerran sartuta zegoen, eta soldadu bakoitzak panpina puzgarri bana jaso eta motxilan eramango zuen. Apera. Bai. Bizirauteko ezinbestekoak zituen beste objektuekin batera. Ez? Eta hola... Claro, soldadu irudikatzen ari garenean, gizon soldadu bat. Bai. Ez do beste aukerarik. Ez dago beste aukerarik. Do. Ez dakiz pasa zaizun buruti, baina... Gizonak eta heterosexuala gainera. Bueno, bai. Bai, zekero ikusiko ditugu panpinaren ezaguarriak. Eta horrela, soldaduek lortuko zuten beren behar sexuala asetzea, baina gaixotasun beren eroak hartzeko arriskurik gabe, eta gainera beren odolgarbia euskalo zeharraza, ez? Bitu Hitler, zuen... Bai. Zuen pausurik ematen ondo pentsatu gabe, dena borobil, Bai. Dios. Bueno, panpinak ezakit oso borobilak ziren. Je suis une poupée de cire, une poupée de son. Mon cœur est gravé dans mes chansons, poupée de cire, poupée de son. Suis-je meilleure, suis-je pire qu'une poupée de salon? Je vois la vie en rose bonbon, poupée de cire, poupée de son. Mes disques sont un miroir dans lequel chacun peut me voir. Je suis partout à la fois, brisée en mille éclats de voix. Autour de moi j'entends rire les poupées de chiffon. Führerrak. Bai, Führerrak mediko daniarrari bializion ustezko eskutitz hortan esaten zion panpinak bat 76 metro nertu behar zituela, bularra handiak izan behar ditu, hankak, besoak, eta buruak izan behar ditu. Eta burua artikulatuak. Oso eskertuak. Eta, literalki, ongi diseinatutako zilborra. Osea, egiazkoen itxura. Ongi diseinatuta. Ez dakit zilborrak ze esan nahi duen kasu honetan, baina zilborrarena oso garrantzitsua omentzen. Bueno, furertxoak ere izango zituen bere ez? Bere kinkak. Eskutuko desiotxoak edo... Kontua da, panpina eta proiektua Borgild izenez bateatu zuten, mitologia nordikoko, personaia batean oinarrituta, nola ez? Eta nola ez, Borgild, hile horia, azalzurikoa eta begi urdinekoa izango zen. Bueno, Hitler bezala. Esan bezala, Borgild proiektua zuen izena, eta bertan eskultore batek, material sintetikoetako aditu batek, eta hila paintzaile batek, eta baita ere mekanikare batek hartu zuten parte, multidisciplinarra izan zen proiektua. Zilborrismoan aditutako norbait, bai? Seguraski. Giza azalaren egituratik ahalik eta hurbilen zegoen materiala lortzea, zen beraien erronka, eta horretarako polimero bereziak ere garatu zituzten. Omen zituzten berriro ere. Bai. Eta gorputzaren eredu gisa bi atleta erabiltzituzten, Wilhelmina von Bremen eta Annette Walter. Eta arpigirako aldiz, Kate von Nagy aktorea aukeratu zuten, baina diotenez, arketzuen baimenik eman. Bai, Hitlerrek beti baimen eske zegoen. Beti oso zalea zan. Bai. Eta zantzua, ez zunai, ez da ezer gertatzen. Bai. Barkatu.
Eta azkenean, 1941 batean, hau da, proiektua ustez pentsatu eta urte betera, altuera ezberdineko 3 panpinak aurkeztu zituzten. Ez dut ulertzen, ze berez Hitlerrek gutunean oso garbi zeukan bat 76 ordu bertzuela. Agian baten bat bere tamainerako. Bai, ez zen oso altua Ez izan. dut uste. Ez. Ez domaten behintzat. Ez. Baina proiektua bertan bera geratu gomentzen aliatuen hegazkinak, ba hori ez, bombardatu eta fabrika suntxitu zuenean. Kontua da, informazioa guztia 2005ko ekainean azaldu zela. Batean. Bai, Alemaniako egunkari eta telebistakate nagusietan azaldu zela, eta gero zabaldu zen, ez dakiz zergatik denak egiazkotzat jozituzten Borgilden proiektuaren gora berak, baina nazien ustezko panpin puzgarri hauek ez daukate inolako oinarri dokumentalik. Gutun hori ez da existitzen, inork ez du ikusi, ez dago proiektuaren dokumenturik ere ez da etzaigu iritsi, eta frogarik ezean, gutxienez zalantzan jarri behar da, ez existitu zenik olako asmoa ere, eta fake newsa izan zela susmatu daiteke. Gainera, kontuan hartu behar da, berez berria argitaratzen lehena Alemaniako Bild egunkaria izan zela, egunkari sensazionalista. Kontua da ja, 20 urte pasa dira ordutik, eta gaur egun interneten bilaketa egiten baduzu, inglesez edo gazteleraz edo ez, nazien edo Hitlerren panpin puzgarriarena, oraindik ere, ia komunikabide serio gehienek, egiazkoza joten dutela, ez dutela zalantzan jartzen, ez dutela azken datu hau ematen dela, hau zabaldu zen duela 20 urte, baina ez dago inolako oinarririk. Ez dugu kritikatuko Hitlerren irudi publikoa kaltetu edo ez. Ja. Kontua da zer estasunekin, ez? Eta inolako oinarririk gabe, gauza hauek nola zabaltzen diren eta nola jarraitzen duten egiatzat, ez? Kontua da zuia sortuta kasunean nahieran ostiatu dezakezun panpin bat. Bai. Puzgarria edo ez? Den aurrera, ez? Bai, hori da. Garaziko orain nazia defenditzen, egia esan, sorkuntza aldetik, nahiko... Ez daka logika hundirik, ez? Baina, graziosua da, ez? Motxinan eramateko, ez? Eta plastiko galvanizatua, gero, ez? Elementu asko dauzka hori gauza praktikoa. Lubaketan sartuta eta... Eta gero dago beste elementu bat, eta da, bortxaketa, izan dela, gerra guztietan, elementu bat. Hau da, ez dituzte... Baina usan, bortxaketa tarte horietan, claro, soldaduak, bakizu. Alemaniarrak, sekulako kapazitatea zeukaten. Bai, da asko aspertzen ziren, hor. Bai. Orduan, Pasako gara jaurrengo historiora. Venga, zein da. Historia esan marko nuke, baina ez historioa. Hau genditzen zaila izango da, Hortarako, gertu, hemendik gertu, denboran ezen beste, mendetik gora pasada, gertatu zenetik, edo gertatu etzenetik. Baina, berez da historia banik ez nukan honen berri, eta joan den abuztuko, Mendixut aldizkarian azaldutako kasua da, eta nik horre jakin nuen horren berri. Mendixut da Nafar Pirinotako aldizkaria. Eta, esan bezala, hemendik gertu, Maulen, hasten da historia hau, 1882an, Zaraitzu Ibarreko, uste Zaraitzu Ibarren jatorria zuten 8 emakume espartingile, Zuberoako hiriburutik, Mauletik etxera abiatu ziren, baina bidean, Larraina inguruan, elurteak harrapatuta, hotzak hil omen zituen denak. Hora. 8 7 izenak iritsi zaizkigu. Felicia Juanco, Felip Zelanda, Dolores Arbe, Justa Larrea, Felipa García, Agapita Siron eta Francisca Narbaiz. Oso izan guapoa danak, eh? Bai. Felipze, bai. Hor dauden artikuluetan eta horrela agertzen da izena. Bueno. Bai. Enarak. Bai. Gaina Felicia badaukagu, Felipa bat eta gero Felipze. Bai. Anistasuna
gara hartako prentsaren errata bat ere izan daiteke, baina kontua da 8 neska horiek enarak edo ainarak zirela. Bai. Eta zertzien erak, Erronkari Ibar, Zaraitzu eta Aragoiko Ansoi Ibarretako emakume gazteak ziren, 1850 ingurutik gutxi gara eta 1930 bitartean, urtero, Pirinen alde batetik besterako bidea egiten zutenak, negua Mauleko eta inguruko espartin fabriketan lanean emateko, eta azkenean enarak bezala, udazkenean abiatzen ziren, urrian, eta udaberria maiatzaldean edo itzultzen ziren etxera. Zure begirada azkena bada, non galduko gera enarak bezala, ego aizeari itxoite. Txitut begiak ta irentsi dut malkoa, txitut begiak ta ez esan, inora ez banoa. Zer nondik etorriko zare, oraindik ez dakiten arren, ni lehioak jausten nau zure zain. Gauza ezaguna dira, azken urtetan behintzat desentetan dokumentalak, mendibilbideak, ni lehen ezagutzen ez nuen kontu hau, Bai, enarena, bai. Hori lan egitera joten zirenak, eta bueltan, denak emakumeak. Hori da. Kontua da, kasu honetan, badago gauza bat, pixkat, bat ez torrena, esan dugunarekin, udaberrian itzultzen omen ziren. Baina, kasu honetan, 8 neska hauek, negu betean alde egin du ziren, etxerako bidea egiten, eta gainera omen zuten lortu helburua. Mugaz bialdetako prentsak gertatutakoaren berri jaso zuen berehala, eta hemen dago hemen jaso dugu, 1882ko otsailaren 2 Eskualduna aldizkariak nola jaso zuen zorigaitza, eta zuri utziko dizut irakurtzen, ze asko gustatzen zaizu No? zure euskalki jakintza Bai. zabaltzea. Barkan azala niko txartet, baina banoaztu. Azken aro gaitz eta lurtian, larrainetik antzinago agitu da malur bat handia. Neskan egun goian goizik, 8 neskatila gazte espainola partitu die Mauletik. Bere paketa buian eta legrantzea bihotzian. Etxeat joaitin baizien, espainalat. Baina bidean elurteak harrapatu hemen zituen. Ezta? Bai. Eta gero jarraitzen du. Hainbesteneaki, elurra aizten da kurutxela, sekula New York ikusi eztien bezala, hainbesten unoren baten barnian, bortze beitzen. Han behian arrestatuik, izan dean eskatilak, ezaintzina ez gibel egin alaz. Hotzak hartu ditu eta hil die. Aieteri 6 korputziak editen die, karunta autuik. Baina beste biak zer egin dia, gaizton eskatilak. Oso ondo. Bikain. Bai, imaginatzen dut oso ondo ulertu dezuela gertatutakoa. Bai. Hori. Elurra hasi zuela eta hotzak, ez? Hiltzirela eta partitu ziren, hotzak harrapatu eta bertan ez aurrera eta ez atzera, eta 6 gorpu agertu bai, 2 eta hor misterioa. Ja está. Bai. Kontua da, duela 4-5 urte, Zaraitzuko batzordeko presidente Gustavo Goienak, eta beste batzuek, Jone Villanueva, Gritxirizartzak, kasuari buruzko albisteak irakurri ondoren, erabakizutela gaia sakonago ikertzea eta jakitea benetan zer gertatu zen inara hauekin, ez? Beste beten laguntzera izan zuten, Patxiri Arte, Xavier Díaz, Elena Gusano, Dominika Astoi, Joel Larroque, baina alferrik, ez zuten jakin, nesken jatorrizko herriak zintziren, eta ez beste zer kasuaren inguruan. Konturatu ziren, iturri gehienak ez zutela zalantzan jartzen, ez, garaiko prentsan jaso zutena, eta egiatzat jotzen zutela kasu hau, eta gainera, ikusi zuten, hainbat iturritan, gertakaria Axuri Beltza dantzaren jatorriarekin lortzen zela. Bai.
neskak eskutik helduta hasten dira dantzan, eta elkarri helduta, hotzez hiltziren enarak irudikatuz nola baitere, ez? Edo hori esatezan, ez? Zenbait iturritan, bai. Eta koreografiaren sortzaile Jose Antonio Urbeltzengana ere jo zuten, horregatik galdezka, eta honek esan zuen, ez zeukala inolako loturarik. Zegoela nondik heldu hori. Berak ere ez zeukala, hori ez, zea iriotzauen berri. Eta azkenean, joan den urteko martxoan, Ritxiri Zartzak, Lagebei Bask astekari elebiduneko albiste bat aurkitu zuen, eta horrekin lortu zuena zen, ordurarteko uste guztiak gezurtatzea, egia da, hasieran 8 hitzat jo zituztela, baina denek azkenean jakin zuten denek 8 beren jatorrizko herrietara itzultzea lortu zutela. Moretik irten eta bidean zirela beste pertsona bat hiltzen Larraina inguruan, eta orduan, hauek ez, garaizkanpo edo atera zirela eta gero hildako bat, azkenean bi berriak bat egin zuten, nahastuta, eta sortu zen, albiste dramatiko... Osondo. Berria, bai. Berriz ere, kasetaritza lekuanean usten ari gara. Hori da. Baina, bintzat, gaurko ikerlariek, enaretako batzuen jatorria ere aurkitu dute, Agapita Siron itzaltzukoa zen, gure Felipze landa, bai, Espartzakoa, Dolores Arbe Justelarrea eta Felipe Garzia Otxagabiakoak. Eta, esan bezala, aurkitu garen berri Nafar Pirinetako mendixuta dizkarian atera zen, eta artikulu horretan ere ikerleek hau zarte zuten, eta da, guztiz zilegi da eta beharrezkoa ere gertakizun eta historio batzuk dramatizatzea, idealizatzea edo poetizatzea, komunitate bati izaera emateko. Baina beti kontziente izanik historio horietatik zein den benetako gertakizunetan oinarrituta. Zein dagoen benetako gertakizunetan oinarrituta. Zortzienarekin gertatutakoak eta beste bi historioak ere gari uzten dute, esan bezala, fake newsak ez direla gaurko kontua, eta kasunetan bereziki nik uste dut baita ere agerian uzten dula ez, horrelako historio dramatikoak, batez ere emakumeen zaurgarritasuna eta huldadea agerian uzten dutenak, bai krimenak, bai istripuak eta holakoak, ze errastazuna handiz edatzen diren, ez? Eta zera gaina duten gero, hori ez, mentalitate hortan. Bai, fake newsak eta morboa ere askotan eskutik helduta doaz. Baina, bueno, haiztu guk ez dizu esango orain zer den erabateko egia, baina bai beste gauza bat. Egia la gezurra, begi artean, sudurra. Argiaren podcastak. Podcast hau libre eta doan zabaldezakegu Argiaren komunitatea osatzen duten milaka lagunek proiektua diruz babesten dutelako. Zuk ere kazetaritza independentea babestu nahi baduzu, egin Argiako kide.